sare sozial bat. Instagram. Egun euritsua eta kafesne beroa, edo sargori eta izozki askuan? Lehenengoa esango nuke, igual egun euritsua. Zein plan egiteko da konpainia ezin hobea Andoni Aizpuru? Mendira joatea. Lo zaudela, zure lanarekin izan duzun amets gaizto bat? Mapa guztiak oker sartzea eta anabasa sortzea. Askorentzat gozagarri, beste batzuentzat burua uste, zer da zuretzat elurra? Elurra niretzako egun baterako kapritxoa, baina egunerokotasunean nik ez dut nahi inguruan egia esan. Asteburuz lan egitearen onura bat? Astelehenak goxoak direla. Euskal Telebistako gustuko saio bat eguraldia estena. Albistegiak. Nora joango zara oporretan uda honetan? Uda honetan iparralden egongo gara. Gorroto duzun zerbait? Gauzak gehiegi errepikatzea. Etxean, bakarrik egotekotan, zein da zure bizioa? Etxunda egotea. Gozaltzeko, zer duzu gogoko? Arrautza, beti. Parrandarik onena non? Kuadriarekin eta herriko jaietan. Eta parranda osterako, oheratu aurretik, kebab bat, saltxipapak edo makinako sandwicha? Alba da bokata on bat eta bestela dagoena, patatak edo dagoena. Ikusi duzun azken telesaia? Jesus, The Bear. Ikastola garaian, zertan zinen trebea? Trebea, ikasketetan, uste dut, nahiko ondo ibiltzen nintzela denetan, baina batez ere ingelesean. Egin dituzu sekula txuletak? Txuletak ez nintzelako ausartzen, baina mailan bai idazten dituela hola hitzikako batzuk gero gogoratzeko. Ezkutuan, dutxan adibidez, entzuten eta abesten duzun kanta bat? Dutxan, nik ez dut normalean abesten, baina azken aldian igual umeak pegatutako umeen abestiren bat edo doinuren bat, olako zeo zer. Zein eguraldi egingo du Aste Santuan Euskal Herrian? Nik ere jakin nahiko nuke, baina oraindik goiz da eta zertxo baititxaron beharko dugu.